si se te'n parlava de bon matí al portal, mentre el sol esperaven i els carrers veien passar. Ez alde gazte ikusten, gure sola zein dan, desegiten ez badu. Kaixo eta ongi etorri, hemen dakau Alex Oliden, udaltaldeko kidea, eta azken hauteskundietan, udal hauteskundietan zerrenda buru izan dagoa. Bartzelona eta Katalunia, batez ere Kataluniako egoera hitz egiteko, ze asteburuan bea Bartzelonan eona da. Ongi etorri Alex. Eskerrik asko. Azteko pixan numaitetik, Bartzelona zerta eta zer bultzata ez, asteburuan? Bueno, Bartzelona egia esan, etzan nire asmo hasiera batean, baina udalbiltzak antolatu zuen amik, udalbiltzaren pareko katalanak eskatuta, behatzaile izateko aukera eman zigun euskal hautetsiei, jaso nun korreo bat uztailean, eta erantzuna bapatekoa baiezko izan zen, eta momentu historiko hau bizi nahi nulako. Eta bizi izan deko momentu historiko hori, ze anibertsian den eskoletan da ez, behatzaile lanetan da. Igandian bertan ez, jendia bozkatzeko momentua, zirrara, emozioa, lipsa kontatu zen. Hitz gutxitan oso zaila da, oso onkigarri izan zen, hainbeste jende ikustia han helburu amankomun baten inguruan bilduta, hainbeste jende ikustia euritan horrelako egoera aguantatzen, jakinda ze gertatzen izan egunian zehar nolako egoera gertatzen izan eta egia esan, guri egokitu zitzaigun zenbait kolegiotan egotia, egokitu zitzaigun boska asko negar malkota nola egite zian ikustia, jende oso heldu asko ilusio eukalagarriakin boskatzen, geurire nahiko marko isuri zitzaizkigun begietatik, eta oso bizipen intentsuak eta gogangarriak bizi izan ditu. Eta esan jaso deun eskertza eta jaso deun elkartasunaango jendeen altibua ikaragarri izan dela. Denbora guztien esate ziguten, eskerrik asko etorri zanatik. Guminen behatzaile modura, gure lana zan zenbait kolegio bisitatzia eta hango prozedura bide honetik zijuala eta inolako arazori gabe zijuala, arazoak izan zian, baino ez antolatzaileak gaizki egin zutelako, baizik eta kanpotik etorri zielako, eta arazoiei aurre egiten nahiko lan izan zuten. Eta Euskal Herrian, ze ondorio izango di Katalunian gertatzen nahi deken hau danak eta gertatuko danak, ez? Nik galdera hori egiten nien behoiei, Katalanai. Katalunia ze gertatuko da, inork ez daki. Orduan, askoz ez zailago da, galdetutako horrei erantzutia. Baina nik uste begiak zabaldu hasiko dizkigula edo bentsat eredu garbi bat emango digutela, eta eman digutela. Eta eredu hori da, hain zuzen, herri antolatuak, aktibatzen denean, eta aktibatu hitza benetan orain ulertu dut zerban, herri aktibatu bat ikusi dut, herri antolatua ikusi dut, eta herri solidario ikusi dut elkarrekin. Orduan, helburu konkretu bat danok babesten duen helburu hori lortzeko bidean, elkarlana izan da ikaragarria, eta nire ustez hortik atea daiteken zeik handiena, ondorioik ederrena eta handiena da, benetan lortzen baldin badeu herria autoantolatzea, hor ikaragarrizko indarra, ez du jakiteko moduik zenbatainokoa da indar hori, ikaragarrizko indarra ateatzen da, barrutik ateatzen du jendeak, elkartasun horrek. Nik uste hori dala, guretzako, niretzako bintzat, momentu zirraragarri asko izan dira, baina ni impresionatu nagoen agiena izan da hori, jendeak nola elkartzeko kapazitatea izan duen eta aurre egiteko izugarrizko arazo piloi. Alex, ergi, eskerrik asko, kontakizun abiteatik Bai. Eta, urrengo bat arte eta zuei eskerrik asko, interesanti izango zalakoan, urren arte eta aio. Aio.